Newtonen bigarren legea aplikatzeko beste adibide bat pixkat konplexua. Zergatik da konplexua? Bueno, zenbakia dira berdinak, hau da, 10 kilo lehen bezala, 10 kilogramoko masa, lehen bezala 10 kilogramo, eta aplikatzen dugu 10 kilogramo horren gainean 80 newton. Gertatzen dana, orain egiten dugu indarra pizkat goruntz, ez dugu egiten lehen bezala, ez dugu egiten horizontal. Eta horrek aldaketa batzuk ekarriko ditu. Orduan, zer da hemen egin behar dugun lehenengo gauza? Bueno, egin behar dugun lehenengo gauza da indarren diagrama. Zer da indarren diagrama? Hemen marrastu behar ditugu, hemen ditugun indar guztiak. Zenbat indar ditugu hemen? Dugu 80 newton, hori argi dago, hori bagenekien, baina ditugu indar gehiago. Dugu pisua. Pisua beti lurraren zentrorantz, hau da beti vertikal eta beruntz. Badugu ere hemen lurrak egiten duen eustindarra. Lurrak egiten duen eustindarra da indar normala. Beraz, indar normala da goruntz, beti gainazalarekin perpendikularra. Eta bloke hau mugitzekotan mugituko da eskumaruntz, beraz hemen frikzioa, zera esan dugu hemen marruzkadura koefiziente bat dugula, beraz frikzio bat egongo dela mugimenduaren aurka. Eta frikzio hori, marruzkadura hori izango da eskerreruntz. Hemen Newtonen bigarren legea aplikatu nahi badugu, Newtonen bigarren legeak esango diguna da hurrengoa, da indar guztien batukaria izango da masa bidera zaleazia. Hau da, indar guztien erresultantea, indar guztien batura sortuko du azelerazio bat. Eta azelerazio hori izango da masaren arabera. Masa, kanzonetan, ezaguna da 10 kilo dira. Beraz, lau indar hauen batura egiteko lehenago jakin behar ditugu zenbat balio duten hiru indar hauek. Hasiko naiz indarrik errezenarekin dela pisuarekin. Pisua beti da masa bider gravitatea. Beraz, 10 kilo bider, 9,8 metro segundo berbi, badakigu dela 88 newton. 88 newton. Oso erraza. Vale. Hori dakigunean, kalkulatu dezakegu normala. Eta pentsa dezakegu hurrengo gauza. Pues normala izango da pisua. Zergatik, ze hemen dugu pisua beruntz, normala goruntz, izango da pisua. Baina hemen, fijatzen bakara, indar honek egiten du zerbait goruntz. Indar honek kutxa altxatzeko zerbait egiten ari da. Ailegatuko da altxatzera? Ez. Zergatik ez? Zea pisua da 88 newton. Eta indar hau gehien jota da 80, gutxiago. Eta gainera ez du guztia goruntz egiten, beraz ez du altxatuko. Ez du altxatuko. Indar honek ezin du kutxa hau altxatu, zea kutxa honen pisua da hundiagoa. Baina bai, arinduko du pizkat gainazalarekiko kontaktua. Orduan, zer da hemen egin behar dugu? Hemen jakin behar dugu zenbat balio duen indar honek ardatz bakoitzean. Hau da, indar honen osagai bat egingo du eskumaruntz joateko. Deituko diot F isa, zergatik zea hemen isa ardatzean egingo. Baina beste zati bat egingo du kutxa zerbait altxatzeko, eta zerbait altxatzeko egiten duen horri deituko diot FI. Detakin honi detxi, detxiko dut hemen. FI. Vale? Orduan, egia zan, daukat osagai bat egiten duena eskumaruntz, eta osagai bat egiten duena eskerreruntz. Zer egin behar du? Ba, kalkulatu behar ditu bi hoiek. Eta bi hoiek kalkulatzeko, bai FI eta FI deskomposatu behar dut. Deskomposatu behar dut, angelu honen arabera, eta nik ikusten dut FI-xa, hemen, FI-xa da ondoko katetoa, beraz ondoko katetoa denez, izango da F bider kosino, 30, eta FI izango da F bider sinu, 30. Egiten badugu kalkula gaioarekin, pues errez ikusten da, hau dela, 80 bider kosino, 80 bider kosinu 30 da 69,3 newton, eta hau oso herrera, zera sinu 0,5 da sinu 30 da 0,5, beraz hau izango da justu erdia 40. Orduan, 80 newton hauek egiten ari dira
irurogeita bederatzi eskumaruntz eta berrogi goruntz. Egiten badugu bi hauekin Pitagoras, pues larogei emango digu. Bale, orain jabadakigu zer dugun hemen, eta ikus dezakegu iardatzean zer gertatzen den. Iardatzean zer dugu? Iardatzean ditugu, iardatzean zer daukat? Iardatzean daukat pisua, eta iardatzean daukat normala, eta iardatzean ere daukat FI. Hau da, iardatzean ditut hiru indar. Orduan, hemen zer ikusten dut? Kutxa ez da mugituko, zergatik ez da altxatuko, pisua. FI, baina handiagoa denez, esan dezakegu, ez da altxatuko. Eta ez denez altxatuko, ez da mugituko. Eta ez denez mugituko, esan dezakegu, indarren batukaria I ardatzean dela 0. Hau da, iru indar hauen batura da 0. Odan, iru indar hauen batura 0 denez, kalkulatu dezaket normala. Eta zer egingo normala kalkulatzeko? Pues ezabatu dezaket hemen ditudan terminoak, ezabatuko ditut hemen ditudan gauzak, gogoratuko ditu datu hauek. Eta gogoratu I ardatzean ari naizela. Beraz, hemen esan dugu I ardatzean berdin 0. Beraz, goruntz dodan normala gehi goruntz dudan FI ken beruntz dudan pisua hori guztia batura izan behar da. Hau da, normala izango da pisua ken FI. Hau logikoa da, Zera, FI honek, goruntz egiten duen, indar honek, egiten duena da pisuari zerbait arindu, pisuari zerbait kendu, horregaitik normal hori txikiago izan behar da. Beraz, normala izango da pisua zen 98 newton, ken FI kalkulatu dugu zela 40, hemen dugu normala izango dela 48 newton. Orduan, hemen ikusten dugu 48 newton dela normala. Hau da, normala ez da pisua. Normala kasu honetan txikiagoa da. Zea, indar bat goruntz egiten duelako. Behin normala dugunean, eta hemen kalkulatu dugu normala, behin normala dugunean kalkulatu dezakegu marruskadura. Orduan, ezabatzen dugu hau, eta goazen marruskadura kalkulatzera. Horretarako badakigu marruskadura maksimo izan behar da nu bider normala. Beraz, ordezkatzen dugu eta hemen marruskadura maksimo izango da 0 bost koefiziente hori bider 48 newton dela atera zaiguna eta hau da 2,2. Hau izango da 29, hau izango da 29 newton. 29 newton izango da marruskadura maksimoa. Zer dugu hemen? Fijatzen bagara, bloke honen gainean dugu indar bat onuntz dela FI-xa, eta esan dugu zela 69,3 newton, lehen kalkulatu duguna, eta dugu marruskadura maksimoki egin daiteke 29. Orduan, zer dugu? Eskumaruntz 69 eta horren kontra 69 eta horren kontra 29 bakarrik. Beraz, argi dago hau mugituko dela eta sortuko duela olako azelerazio bat. Dela hain zuzen ere guk kalkulatu nahi duguna, azelerazio hori. Vale? Zer gertatzen da hemen? Beraz, esango dut, hemen FI-xa denez marruskadura maksimo, baina handiago, gertatuko dena izango da mugituko dela. Eta hemen marruskadura izango da marruskadura maksimo 29 newton. Vale. Orduan ja daukat ia guztia. Osea badakit zenbaden FI-xa, badakit zenbaden marruskadura. Beraz, ezabatuko dut hemen guztia eta kalkulatuko dut aber, ja, Newtonen bigarren legea erabiliz ze azelerazio izango duen. Egia zan, urrengoa egin dezaket. Zabatuko dugu.
Eta laburbilduz asko zer dugu hemen. Hemen daukat F hau dela. Eta marruskadura. Hogeita bederatzi. Vale, beraz, I ardatzean, barkatu, isa ardatzean, mugimendua egongo denez indarren batukaria izango da masa bide azelerazio. Beraz, bi indar hauek batu behar ditut. Baina kontrako norantza dituztenez egin behar dudana zera da. F, eskumaruntz, positibo. Ken, marruskadura, eskerreruntz, negatibo, izango da masa bide azelerazioa. Beraz, azelerazioa isolatzen badut, izango da F, ken FR, zati masa. Hau da, izango da, hirurogeita bederatzi, koma iru newton. Ken, hogeita bederatzi newton, zati masa, amar kilo. Kalkula egiten badut, badaukat azelerazioa. Beraz, ezabatuko dut, hemendik ezabatuko dut, eta egingo dut kalkulo. Kalkulo egiten badut, zer da lortzen dudana? Pues hainuz zuzen ere azelerazio honen emaitza izango da 4,03 metro zati segundu berbi. Eta hau da guk kalkulatu nahi genuen azelerazioa. Hau da hasieran bilatzen ari ginen blokearen azelerazioa. Bloke hau eskumaruntz mugituko da 4,03 metro zati segundu berbi azelerazioaz.